Euskal Herriko erdiaroko historia ilunean, 14. eta 15. mendeetan, bi leinu boteretsuk herria zatitu zuten. Aide nagusiak ziren, oinaztarrak eta ganboatarrak. Bando gerren garaia zen. Ezen soili botere kontua, gatazkaien atzean, ohorea, leialtasunak eta ezkontza aliantzat zeuden. Familia baten etxai bihurtzen zen zure senidea, beste bandoan ezkondu zelako. Sistema osoa sare konplexu batean korapilatzen zen. Lurraldea zatituta zegoen. Oinaztarrak Gaztelako erresumarekin zeuden, eta ganboatarrak berriz Nafarroako erresumarekin. Herri arruntak jasan zituen ondorio latzenak. Gatazken erdian, bando baten alde egitera behartuta. Indarkeria, mehatxua eta botere erakustaldiak ohikoak ziren. Dorretxeak aitzatu, aliantzak hautsi eta tentsioa etengabe hazten zen. Ohorea zegoen jokoan. Azkenik, Gaztelako errerea herritarrek sortutako hermandadeekin eta hiribiluekin aliatu zen, eta dorretxeak eraisteko aginduak heldu ziren. Behin betiko, aide nagusiak menderatuz eta bakea ezarri. Leinu indartsuen arteko gatazkak gelditzen hasi ziren, eta horrekin batera, Euskal Herriko barne egonkortasuna pixkanaka bueltatzen hasi zen. Bando gerrak gure iraganeko zauri bat dira. Boterearen eta ohorearen izenean herria zatitu eta belaunaldiak aurrez aurre jarri zituzten. Ez zen irabazlerik izan, herriak naldu zuen.